dute. Gehiengo sindikalak aurre akordioa lortu eta biharamunean. Lab eta ESK ez daude ados proposamenarekin, besteak beste ez duelako aintzat hartzen eskatzen duten soldata igoera eta grebara deitu dituzte langileak gaurko, biharko eta etziko ere. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongitorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez Deustuko estudietatik ari gara, zuzenean eta hemendik eta ordu biterdiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Uztailak 13 ditu gaur, aste azkena da eta aipatu bezala Mercedeseko lan gatazka ez da oraindik amaitu. Aste betez elkarrizketak etenda egon ondoren, atzo elkartu ziren berriro zuzendaritza eta sindikatuak eta hainbat orduz bertaratuta egon ostean aurre akordioa iragarri zuten Comisiones Obreras, UGT, PIM eta Ekintza sindikatuek. Malgutasunari uko egitea eta soldata igoera batzuk barne biltzen ditu akordioak, besteak beste beharginek datorren astelenean bozkatuko dute ituna, baina esan bezala Lab eta ESK sindikatuek ez dute hura babestu. Azkenean akordio bat egon da, enpresa UGT Comisiones Ekintza eta PIMekin. Guretzat txarra den aurre akordio bat, beste gauza batzuen artean, soldaten igoera KPI-ari lotuta ez doazelako, eta hori da plantillak eskatzen zengun gauzetariko bat. Horrekin, poder adquisitibo delakoa galduko dugu. Orduan, guretzat aurre akordio txarra bat da, greba eguna mantenduko dugu, asamblea bat egiteko eta jendea esaltzeko egun hauetakoa, eta astelenean egingo den referenduna zehatuko gara esesko ateratzen. Esan dugun moduan, aurre akordio txarra dalako. Bestalde, gaurkoan, diputatuen kongresuan azken txanpan sartu da amiantoaren biktimen funtzerako legea. 25 milioi euroko konpentsazio funtsa sortzea ahalbidetuko du. Jesus Uzkudun, Azbiamie, Euskadiko amiantoaren biktimen elkarteko bozera maila dugu pantailaren beste aldean. Eguerdion, Jesus. Eguerdion. Bueno, geroz eta hurbilago ikusten duzue amiantoaren funtz eraketa hori aipatu dugu ez, behin baino gehiagotan bide luzea egin duela, biktimen elkarteen eta Eusko Legebiltzarraren lan handia izan duela atzetik, zer suposatzen du funtzonen eraketak zuentzat? Bueno, posgarria gutxinez, maila bateko justizia lortzeko aukera. Urtek luzatu dira, baina irutzaigu behin orain senatuan eta urtean bukaerako gutxinez izatea eta kalte ordain batzuk gutxinez denak izatea. Ez daia izan diskriminazioik enpresa dutenak o ez dutenan artean eta baita ere etxean kutsatu dianak erropa garbitzen horrelako biktimak. Bai, izan ere, funtza urtero bermatuta egongo da, estatuko aurrekontuen ere orokorren bitartez egongo da bermatuta diru laguntza edo konpentsazio hori, baina hori zen galdera, ez? Biktima guztiek izango dute aukera hura jasotzeko? Bueno, reglamentoan ikusi beharko da noiztik onartzen dan biktiman rekonozimentua, guretzako izango litzake posgarria gutxinez Euskal Parlamentua gano hartuzun momentutik, jende asko bidean gelditu da inungo emaitzari gabe, eta irutzaigu horren ondoren gutxi o asko posgarri izango dela maila baten jende badagoelako inungo konpentsazio gabe. Bestaletik, segun ze kantidadean, jendea jarraitu aukera daun lekuan epaiketan eta borrokatzen kalte ordainak eskatuz. Aipatu duzun bezala orain kongresuan onartuta senatura bidea egingo du gero, eta aipatu dugu baita ere, prozesu luzea izan dela, arazoak eta atzerapenak tartean ere izan direla, zein balorazio egiten duzue prozesu guztiaz, konpentsazio funtsa hau eratzera arte?
Bueno, bide luze horretan izan ditu gora berak, tartean hauteskundeak, behin baino hiotan, eta baita ere zalantzak parlamentarion aldetik. Baina azkeneako lortudan maila guretzako oso pozgarria da, eta iruditzaigu urtetan matraka ematen jardun geanak emaitza jasoko dugula, eta maila horretan posiki. Mezu horrekin geldituko gara orduan Jesus Uzkudun Azmiami elkartetik. Mila esker beste behin gurean izateagatik eta zorionak lortutakoagatik ere. Zuri mila esker. Eta ekonomia gaiekin jarraituta, herrigaien eta elikagai freskoen garestitzeak 1,2% igo du ekainaren KPIa Hego Euskal Herrian. Mailarik altuena da 1985-etik. Pedro Sánchez, Espainiako gobernuko presidenteak, neurri sorta iragarri du nazioaren egoerari buruzko eztabaidan, inflazioari aurre egin eta krisi ekonomikoari bidezko irtenbide bat eman nahian. De la mayoría no pueden ser las alegrías de una minoría y por eso vamos a poner en marcha un impuesto sobre los beneficios extraordinarios de las grandes empresas energéticas que recaudará 2.000 millones de euros al año durante los próximos 2 años. Y del mismo modo les anuncio, señorías, que el Gobierno aprobará un impuesto excepcional y temporal a las grandes entidades financieras que ya se están empezando a beneficiar de las subidas de tipos de interés. El Gobierno bonificará el 100% de todos los abonos de varios viajes para los trenes del servicio público de cercanías operados por Renfe. Serán gratuitos desde el 1 de septiembre al 31 de diciembre de este año. Bien bitartean, Alemaniaren energia iturrietako bat kolokan egon daiteke. Errusiak Nord Stream bat gazbidea itxi dio herrialde alemaniarri mantentze lanak egiteko, baina hori aitzakitata hartuta iturria behin betiko itxiko dion beldur da Berlin. Udane Arbeo. Alemaniaren energia iturrietako bat koloka dago. Errusiak Nord Stream bat gazbidea itxi dio herrialde alemaniarrari. Alegia Errusiako gaz esportatzaileak Gazpromek Alemaniara doan Nord Stream bat gazbideko giltza itxi du. Hasiera batean mantentze lanak egiteko eten dute gaz hornidura. Atzera begira jarriz Errusiak joan den ekainean gaz horniduren ondoko bi murrizketa iragarri zituen Nord Streamen bidez. Lehenengo 40%koa eta gero 33%koa. Turbinen azterketa teknikoren batean izandako arazoa medio. Printzipioz Errusiatik Alemaniarako horniduraren etenaldi hori 10 egunez luzatuko da. Uztailaren 21 goizeko lehen orduan berriz haste aurreikusita baitago. Baina Alemania orain beldur da ea Errusiak behin betiko eteten duen, izan ere larrialdi egoeran jarriko luke. Egoera gainera hainbat parametroren araberakoa izango litzateke. Hala nola Alemaniako gobernuak zein azkar eskura ditzakeen gas likidotuaren terminalak edo pertsona bakoitzak zenbat gas aurreztu dezakeen. Bitartean Austriak eta Italia jakinarazi dute Gazpromek hornidura murriztu diela. Zein da ordea arazoaren muina? Ukraina inbaditzagatik Europako Batasunak Errusia zigortu nahi duela eta badakiela zigorrik handienetakoa dela haren gasa erostari uztea. Baina hori egin ahal izateko aurretik bere gas biltegiak ahal bezain beste bete behar ditu neguan etxeak berotzeko, fabrike funtzionatzeko eta argindarra sortzeko nahikoa gas egon dadin. Eta horretarako ia derrigorrezkoa da Errusiako gasa, etorkizunez oso urrun batean erosina izango ez duen gasa. Bien bitartean Errusiak gerra ekonomiko bat deklaratu dioten herrialdeak gasez hornitzen ari da. Haiei laguntzen berarekiko mendekotasuna behin betiko hausten. Baina aldi berean gas horrek ematen dizkien diru sarreren beharra dauka bere kutxak betetzen dituen iturri nagusietako bat baita. Testuinguru honetan hornidura arazoek asko garestitu dute gasa Europako merkatuetan. Duela urtebete 21 euro ziren eta duela hilabete berriz 85 euro. Ordutik haren prezioa bikoiztu eginda neguan Europan gas eskasea egon daiteken beldurraren ondorioz.
Eta ekainak 13 ditu gaur, Sanferminetako azken aurreko eguna dugu gaurkoa, eta aste osoan zehar bertan izan da Hamaikako lantaldea, eta ikusi zen nolako giroa izan den egunotan. Musika, jendea eta festa giroa horrelakoa izaten ari da Sanferminetako azken txanpa, ikusi! Hamaiketako eta ondoren arratsaldean egoko gea txarangarekin edo horrela. Eta ondoren gauan jarautatik edo horrela ibili. Gaur amaitu dugu azterketak Bilbon eta segun amaitu, ona autoz eta ondo pasatzera. We ran with the bulls this morning. It was amazing. We had a great time. Life-threatening, but amazing. Gaur egunean, hemen lagunekin, pizka bat Kalimotxo Tomas, ondo pasa ambiente honetan, ikaragarria da, benetan, bai. Ongi, azkenean 3 urte izan gabe, izaten ari dira oso potenteak. Eta egunero bazkaria, egunero, bai, ongi. Hain zuzen Iruñera bertara goaz, bertan baitugu Udan Arbeo lankidea ere, gaurkoa Sanferminen 8. eguna, 7. entzierroa eginda, goizetik, gainera aurtengo entzierrorik azkarrena izan da, nola joan da Udane? Victoriano del Rio ganadutegiko zezenek 2 minutu eta 14 segundu behar izan dituzte gaur goizeko entzierroaren ibilbide osoa osatzeko. Gaurkoa 7. izan da, azken aurrena eta bihar izango dute azkeneko entzierroa hemen Iruñan Sanferminetan. Esan genezake gaurkoa lasaia eta garbia izan dela azkarra benetan eta abiadurak hainbat erorketa eragin arren 6 zauritu izan dira bertan, baina bat bera ere ez da adarkatua izan. Esan bezala bihar izango da azkeneko entzierroa Miuraren zezenekin eta entzierro ohiko ez gain, ikusi dezakezu bezala hemen atzean ere entzierro txikiak egiten ari dira, Iruñako txikienentzat eta kaleak beteta ikusi ditzakegu. Eta Sanferminekin lotutako beste berri batzuk ere, izan ere Kuria kalean atxilotutako pertsona bat espetxeratu dute, Udan, ezintzuk dira xehetasunak? Espetxera bidali zuten atzo iluntzean Sanfermin egunez Kuria kalean atxilotu zuten lagun bat, udaltzain bati ukabilkada bat ematea egotzita espetxeratu dute eta auzitegi nagusiak halaxe arrazaitu du desordena publikoak eragitea, autoritatearen aurkako atentatua, gorroto delitua eta lesioak egozten dizkiote eta hori hala urtebete eta 4 urteko espetxaldia ezarriko diote atxilotu eta espetxeratu honi. Denera 8 lagun atxilotu zituzten Sanfermin egunean, eren egun 3 aske utzi zituzten eta gainontzeko 4 atzo utzi zituzten aske, baina horiek astez aste auzitegira joan beharko dira. Aipatzekoa bestalde zabaldutako bideo batean argi eta garbi ikusten dela, lehen bizi udaltzainak jo zuela ukabilkada, baina honek huts egin ostean jarraian lagun atxilotu eta espetxeratu duten lagun honek ukabilkada eman ziola aurpegian sudurra hautsiz. Eta Sanferminetako ohiko zuri gorria moreak ordezkatu zuen atzo, Iruñeko Gaztelu plazan izan ere adin guztietako jendea bildu zer Iruñerriko mugimendu feministak deitutako elkarretaratzean. Jai hauetan izandako emakumeen aurkako erasoak salatzeko Udane.
San Ferminak hasi direnetik 22 eraso sexista salatu dituzte eta horietako bat sexu erasoa. Hori hala, atzoko egunean, atzo arratsaldean Gaztelu plazan, Iruñako Gaztelu plazan elkarretaratzea egin zuten emakumeen aurkako erasoak salatzeko. Bertan jendetza elkartu zen Gaztelu plazan eta erakundeetako ordezkariak ere bertan izan ziren gaitzesten emakumeen aurkako eraso horiek salatuz. Beste alde batetik salatu zuten azken egunotan hainbat emakume ziztatu dituzela eta ondoren horiek gaizki sentitu direla edota lokartuta sentitzen zirela. Testuinguru honetan jaiez disfrutatu nahi dutela adierazi zuten elkarretaratzean eta esan bezala jaiez disfrutatu nahi dute erasorik gabe eta emakumeak ere jaien alde direla erasorik gabe. Bien bitartean Nafarroako gobernuak adierazi du erasotzailearen bila jarraitzen dutela eta hori aurkitu arte horien asmoa dela epaiaren aurrean amaitzea eta eraso horiek gaitzestea. Eta denak ez du balio. Beste behin ere, argi eta garbi esaten dizuegu. Ez zineten inoiz gonbidaturik egon. Ez lehen eta ez orain. Emakumeok ere tokia izango dugun jaiak nahi ditugu. Minak azken txanpan sartuta dagoeneko, biharko azken eguna izango da, nola emango diote amaiera, Udane? Gaurkoa 8. eguna dugu eta bihar uztailak 14 San Ferminak amaituko dira hemen Iruñan baita Lesakan edota beste hainbat txokotan ere. Gaurkoan Iruñan gaude eta bihar hemen atzean dugun plazan udaletxe atarian jendetza elkartuko da ohi bezala eta bertan gaixoani abestuko dute jai hauei amaiera emanez. Penaz, tristuraz jendeak esan digu emozionatuta daudela jaien amaiera heltzen ari dela eta bertan bilduko direla gaixoani abesten. Eskerrik asko, Udane, jaiak amaierara heltzen eta aurtengo San Ferminetan ere indarkeria matxistak ez duetenik izaten ari. Eraso sexual bat salatu da, hainbat abusu sexista ere eta sumisio kimikoko 8 zaraketa jaso dira momentuz. Mugimendu feministak horiek guztiak gaitzazteko kalera atera da eta pantailaren beste aldean dugu Nafarroako indarkeria sexistaren aurkako plataformako kidea den Amaia Zubieta. Eguerdion, Amaia? Egunon. Esan dugu, ez da, balantzea nolakoa den, atzokoan hain zuzen aski dela esateko kalera atera zineten. Momentuz gure datuen araberan 21 salaketa izan dira intentsitate gutxikoak eta zoritzarrez intentsitate handiko eraso bat, eta hori dela eta gure protokoloak, adostutako protokoloekin jarraituz, atzo atera zen manifa deitu genion, eta baita ere instituzioak deitu zuten hiritartasunari, hiritarrei baita ere batzeko gure mobilizazioan, erantzuna, polita zoritzarrez esan behar dela gogorra, eta batez esan zen nahikoa zela txistukada batekin, ez? Amorruz josita gaudela behin ere berreskuratzea gure jaia 2 urte eta gero, eta baita ere olako berreskuratzearekin batera indarkeria jasotzearena salatu izan beharra. Eraso sexisten aurkako salaketa irmoa egin zenuten atzokoan, aipatu duzun bezala ez, etenaldiaren ostean jaiak bueltatu direlako, eta ikusten ari garelako, ez oik San Ferminetan, Euskal Herrikoen bat txokoetan egoera berdinak pairatu behar dituztela emakumeek, indarkeria berdinak. Zenolako irakurketa egiten duzue? Egia esan, badago, gazi gozoa dela gure irakurketa. Alde batez, 2011-tik erreparatzen hasi ginen indarkeriaz eta lan bat egiten ari zela, bai gizartean eta bai instituzioekin, eta bere fruituak eman dutela.
esan nahi du gai garela momentu batean antolatzeko olako elkarretaraziak indarkeria refusatzeko edo baita ere aktibatzeko erantzun soziala. Baina zoritzarrez ere jarraitzen dutela erasoak izaten. Kontzientzia gehiago dago jendearengan, baina bide oso luzea dela amaitzeko indarkeria ez bakarri jai eremuetan, baina oro har toki guztietan. Gainera alarma guztiak piztu dira 7 emakumek eta gizon batek zistadak salatu dituztelako. Zein protokolo jarri da martxan honen aurrean? Osasun protokoloa da, eta aholkatzen dena olako kasuetan zerbait nabaritzen da komunikatzea ahalik eta azkarren osasunean analitikak egiteko eta ikusteko ia posible den identifikatzea ze sustantzia izan den. Oraindik oso elemento berria da gure inguruan. Eta, hor jarraitzen dugu bakarrik ikerketak hor daudela eta emaitzak ezagutzea interesgarria izango dela. Aipatu duzu elementu berria dela, Hego Euskal Herrian ez zegoen horrelako aurrekaririk, mugimendu feministatik zein mezu zabaldu nahi duzue zistadeekin lotuta? Honekin batera, egia esan, nire kidea Keniak atzo komunikabideetan aurrean esaten zuela zorionez, kuadrillan zegoen eta elkar babestea ongi dago eta asko dakigula emakumeak gure artean autodefentsa eta elkarren defentsa elemento importantea, baina beste aldetik da kontraesana, gu aldarrikatzen dugun jaian eta gauan eta kaleetan eta gure bizitzako eremu guztietan azken nahi dugun. Eskatzen duguna da ez dela gure inguruen babesa, gure kuadrillaren babesa, gure nahi duguna da aukera izateko mugitzeko toki guztietan azke. Eta ez izatea ez ausartak eta ez babestuak. Horregatik importantena da kudeaketa soziala. Denok erne egoteko eta nire ustez hasten da hori kontzientzia hartzen jendengan libre izateko emakumeak arreta izan behar dela ez onartzeko ez da eraso txiki bat. Eta nire ustez pizkanaka hori baita ere lortzen ari dela. Hala izan da, deia mezu horrekin gelditzen gara, Amaia Zubi eta mila esker gaurkoan gurean izategatik. Mila esker zuei, agur. Eta politika alorrean 25 urte bete dira etak Miguel Angel Blanco Ermoko Alderdi Popularreko zinegotzia baitu zuela. Haren omenez gaur ekitaldiak antolatu dituzte Bilboko eta Gasteizko udalek. Eta bien bitartean, Auzitegi Nazionaleko epaile Manuel García Castellonek hilaren 21ean deitu ditu deklaratzera Mikel Albizu eta Marisol Iparagirre. Dignidad y Justicia elkarteak aurkeztutako salaketari men egin da, epaileak aurreko astean erabaki zuen bi horiek eta Josetxo Arizkuren ikertzea etako zuzendaritzako kide gisa Miguel Angel Blancoren hilketan izan zuten ustezko ardura argitzeko. Eta gaiztaldatuta, diru bilketa hasi du Herrigora ekimenak, Nafarroako suteetan kaltetutako ingurumena lehengoratzeko eta besteak beste, abeltzaintza estentziboa sustatzeko ere bildutakoarekin gainera zuebaki berdeak sortuko dituzte. Duela zenbait aste, gure lurra, hizkuntzaren lurra, suak kiskaltzen ikusi genuen. Bihotza uskurtu zitzaigun Euskararen herriko milaka hektarea erreta ikustean. Baina gure hizkuntzak badu egoera makurrak iraultzeko hitzik, auzolana. Horrexegatik, euskalgintzatik txalotu nahi dugu Herrigorak abian jarritako dinamika, bai diru ekarpen zuzena eginez, bai eta herritarrei diru ekarpena egiteko eskatuz ere. 15.000 hektarea inguru herri zaizkigu Nafarroan. Sua itzaltzeko eta sua itzalita aurrera egiteko piztu da herria. Horren adibide da Herrigorak abiatu duen ekimena. Uztailaren 15 arte diru ekarpenak jasotzen ari dira
lurra bestela kudeatuko duten proiektuak sustatzeko. Halako neurriko suterik errepika ez dadi. Badakigu suteen aurkako behin betiko konponbidea ez dela etorriko norbanakoen borondatez egindako ekarpenen bidez. Baina herritarrek pauso sendoak ematea eta proiektu eredugarriak martxan jartzea izango da berme eraginkorrena. Erakundeek erantzukizunez jokatzeko eta beharrezko diren neurriak hartzeko. Horregatik, dei egiten diegu herritarrei zein era guztietako talde, elkarte eta enpresei haien alea jar dezaten. Eta kultura alorrean, geuretik sortuak udalbiltzaren egitasmoaren baitan, sortu du Txantxaka teatroak sex berdinak antzez lana. Mireia Gabilondo zuzenduta eta Aitziber Garmendia eta Telmo Irureta aktoreekin. Horrekin utziko zaituztegu eta segituan itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin gaurkoan. Gurekin izango dugu Josu Erkoreka, Eusko Jaurlaritzaren lehendakari ordea eta segurtasun sailburua. Orain arte. Denok ditugu ahultasunak, baina batzuek leku gehiago uzten diete beste batzuek baino. Igogailu batean. Dani, goin bai, igogailuko argiako. Eta malautik amalau. Pues vaya. Oi, 150 da. Ui, kalkuloen duzu. Claro. Azken hastea, Ez duzu ematen. Zuk ez. Hola zaude, oxigeno falta batengatik. Bai. Zu hola zaude, oxigeno, ni hola geldituko nahi zen. Lagundo, hola geldituko nahi zen. Baina jaiotzeak, guain ozondo gaude, Ana. Ai, que jalada. A ber, ni badaki Tinder ez dela igual modurik onena, baina eske, baldago, hola, neko. Ana. Baldago beste aukerarik. Igualak dira, beti umeak eskolan zer egin du, umeak etxean ze ikasi du, umeak kalean ze esan du, ostia, umea eta umea. Opa, zu ama izango zinateke. Hombre, claro. Ai, que pena. Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Hamaika Telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen 11 alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, 11 egin. Eta egunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin daukagu Josu Erkoreka, lehendakari ordea eta segurtasun sailburua, eguerdion, ongi etorri. Eguerdion, bai. 25 urte bete dira, Miguel Angel Blancoetak hil zuenetik, eta omenaldiak izan dira azken egunotan, gaurkoan ere omenaldiak izango dira, Bilbon eta Gasteizen. Zer aldatu da urte guzti hauetan elkarbizitzan? Aldatu da asko, behinetak armak bazter batean utzi zuenetik eta beriziki gero, deuseztu zuenetik bere egitura guztia, orduan txarrazkirik ez dagoelako, atentaturik ez dago, eta horrek ezinbestean dakar ondorio positiboa elkarbizitzarako. Nik orain legebiltzarrean bertan, sarri askotan aurkitzen dut, bere garaian
babes zaintzaileekin eta ibiltzen zienak, eta orain izaten dutenak euren eguneroko bizitza askozaz lasaiagoa eta eramangarriagoa dela garai hartan baino. Ikuspuntu horretatik elkar bizitza, elkarren aitortza eta bar, nabarmena da, gauza nabarmena da, aurrera pauso handiak eman izan direla, gero egia da baita ere, indarkeria bazter batean utzeaz aparte, gogoratik eta Eusko Jaurlaritzako beste puntu batzuetatik ere politika bereziak jarri izan direla martxan, memoria, justizia, reparazioaren inguruan ekimenak bultzatu alizateko eta martxan jartzeko, eta horrek guztiak gauzak bideratzen laguntzen du. Ez da erreza, egun batetik bestera bizi izandako egoera latz eta zail horiek guztiak bideratzea, baina gauzak badoaz. Igandean ere bertaratu zineten, estatuak antolatutako omenaldi hartara, zer modu joan zen? Bueno, ondo joan zen, jete asko pilatu zen. Besteak beste, ni egon nintzanan esposizio bat geneukalako. Udalak berak antolatutako ekimenak zeuden, eta segurtasun sailak bere esposizio propioa antolatu zuen, eta horrek neurri baten behartzen ninduen beste kargu batzuen artean ni neu ere egotera, ezta. Ekitaldia ondo egon zen, erakundeen artetik eta biktimen artetik sintonia puntu bat egon zen, eta hori nik uste dut positiboa dela eta mezu positiboa bilatzen duela gizarte guztiarentzat, ezta. Alderdi politiko guztiak dena den ez ziren bertaratu, irakurketarik egiten duzu? Bueno, ez dut errepikatuko beste atzuk egin izan dutena, gobernuaren lege bosemaileak berak aurreratu zuen ez zuela ulertzen zergatik ezker abertzaleak zuen pausu hori ematen ni. Nik ikusi nuen aurreko asteetan EH Bilduren bosemailea diputatuen kongresuan egon zela, terrorismoaren biktimen inguruko ekitaldi batean, han ikusi nuen personalki parte hartzen ekitaldi hartan, eta pentsatu nuen, kongresuan ez badaude zergaitik ez daude honetan, ezta? Entzun nuen horrelako zerbait, hori erregearen aldeko goraipamen bat zalakoan, edo goraipamen lutzal bat zalakoan, baina erregeak ez du islatzen espainiartasuna diputatuen kongresuak islatzen duena, baino, zan nahi dut, norberak badaki erakundeetan zertago dagoen eta badaki argi badauka erakundeak bere idealak izan ezarren hoien bitartez bultzatu behar direla ekimen politiko asko eta asko, uste dut aprobetxatu behar dela, eta ez dut nuen ulertu zergatik Madrilen kongresuan bai eta Ermun bertan terrorismoaren biktima baten inguruan egindako ekitaldi batean parterik ezartzearena. Eta zer deritzozu beste batzuek Blankoren oroimenezko ekitaldi hori baliatu izana oroimen legearen aurka egiteko? Bueno, nik uste dut gauzak bortzatu zirela hor eta argudioak honetik atera zirela neurri handi batean, ezta? Gauza batek ez du bestea kentzen. Egia da terrorismoaren inguruan baita ere memoria eta aitormenak egin behar direla, ez da neurri handi batean, baina esparru diferenteak dira, eta terrorismoaren inguruan jasotako gertakizun guztiak eta horren inguruko sarraski eta kalte guztiak eta hoiek bideratzeko eta hoiei arreta eskaintzeko badira, eta baditugu guk hemen beste tresna batzuk, baliabide batzuk gogorak hainbat ekimen bultzatzen du horretarako, ezta? Eta horrek ez du kentzen Euskal Erakundeetan ere memoria demokratikoaren inguruko lege bat bultzatzen ari garela, legebiltzarrean aprobatuko dena legealdi honetan bertan, batek bestea ez duelako eskutatzen eta ez duelako ebitatu behar politika diferenteak izanik, bakoitzak bere eragina izatea eta bere onurak garatu ahal izatea, ezta? Madrilgo kongresuan ere Blankoren oroimena presente izan zen atzokoan, politika orokorreko eztabaidan hasiera horretan, minutu bateko izinunearekin, zeren isla da atzoko argazki hori? Bueno, hor badago desadostasun taktiko bat seguruenik, PP eta PSOEren artean, batez ere Alderdi Popularrak berak bultzatutakoa, eta uste dut, eszenifikazio horretan gauzatu zela eta kokatu behar dugula atzo gertatutakoa. Beste momentu batzuetan ere egiten dute eta aprobetxatu zuten atzoko momentu hori plantamentu hori egiteko, baina hori ez da gauza berria, zoritxarrerako, eta batasuna lortu beharko genukeen esparru batean, batez ere memoriaren inguruko kontu horretan, eta jasandako sufrimenduak aitortzearen ikuspuntutik eta bar,
ikusten da batzuk ez dutela batasun horretan erosotasunik aurkitzen eta nahiago dutela memoria hori elkarren kontrako burrukarako erabiltzea eta jardun politikorako tresna bezala erabiltzea eta desegokia dela uste dunik, baina hortxe dago. Aipatu dugu atzo hasi zela kongresuan politika orokorreko eztabaida hori, Pedro Sánchezek krisiari aurre egiteko neurri batzuk iragarri zituen, EAJaren bozeramailea Aitor Estebanek salatu zuen neurri batzuek eskumenak ez dituztela errespetatzen. Komunikazio falta egon da horretan, ala zer egozten diozue gertatutako? Bueno, nik neuk ez dakit, hori Aitorrek esan badu horrela izango da, eta Aitorrek salatu badu berarekin ez zutela kontatu, da ziotela aldez aurretik jakina hasi zen nolako planteamendu egiteko asmoa zeukaten, eta hitzartuta baldin badukate gainera talde parlamentario honekin, Euskal Talde Parlamentarioarekin konkretuki konsulta hori egitearena, hortxe dago, ez dutela hitza bete, ezta. Bestalde batetik, aitortu beharra dago, hainbat eta hainbat ekimen bultzatzen direla erakunde zentraletatik, gure eskumenak aintzako hartzen ez dituztenak, ezta. Eta sarri askotan ekimen teorikoki edo inabstrakto positiboak izan daitezkenak, edukin soziala daukatelako, edo eta gizartearen ikuspuntutik positiboak eraikitzaileak direlako, baina, karo, eskumenak errespetatzen ez dituzten einean, salagarriak dira eta eskatu behar zaie, egin beharrekoa bakoitzak dagokionak egin behar dituela, eta horiek hitz egin eta adostu egin behar direla behar den moduan. Eta ez onak direlako neuk hartuko ditut, arauak, joko arauak bazterrean utziz eta bakoitzaren eskumenak egongo ez balira bezala hartuz, ezta. Eskumenez ari garela, oraindik ez da transferentzia osoa gauzatu, tantaka datozela ematen du, zer egozten diozu, zer gertatzen ari da? Bueno, esan behar da lehenik eta behin ez dela gauza berria, inoiz ez da erreza izan eskumenak gauzatzea, transferentziak, eskualdaketa horiek gauzatzea. Nik gainera prozesu horiek ikusi izan ditut, bai Madrildik bertatik, kongresuan nengoenean gobernu zentraleria kulu lanak egin ditzan egin beharreko transferentzia horiek, eta baita ere ikuspuntu horretatik edo barrera honetatik, ezta. Eta inoiz ez dira erreza izaten. Kasu honetan, paradoja nagusia da, gobernuak berak beretzat hartuta daukala egutegi bat. Eta onartuta daukala, iraganean ez zeukan horrelakorik, baina orain bai, gobernu honek beretzat hartu du eta onartu du, ontzat hartu du egin beharreko transferentzien zerrenda bat, ezta? Eta aitortu du, egiteke dauden transferentzia horiek egin beharra dagoela eta egunak jarri dizkio, ezta? Eta orduan orain, betetzen ari ez dela guk eskatutako zerbait, baizik eta beraiek emandako hitza. Hori da, kasu honetan, paradogikoago bihurtzen duena. Zer gertatzen den? Badago resistentzia nagusi bat hor, sakon-sakonean, goi mailako burokraziatik datorrena eta neurri handi batean politikoki ere txertatuta dagoena estatuko aginte zentraletan. Eta gertatzen da baita ere, horri aurre egiteko borondatea jarri behar dela, impulsoa eman behar zaiola, eta nik impulso falta hori nabarmentzen dut, hori ikusten dut, bultzakada politiko hori zaiola ematen, eman beharko zaion neurrian. Honek nolabait islatzen du, islarik aldu Eusko Jaurlaritzaren eta Espainiako gobernuaren arteko harremanetan? Bueno, gure harremanak ezinbestekoak dira, erakundeen arteko elkarlana egonen behar da, herritarren onurarako, eta alegintzen gara, arlo bateko harremanak nahiko genukeen mailan behintzat onak ez izateak, horrek eragin negatiborek ez izatea besteetan, ezta? Eta, bueno, alden posibilean edo posibilea den einean eta posibilea den arloetan elkarlana bultzatzen dugu, gauzatzen dugu eta saltzen dugu baita ere, ezta? Eta ez denean, ez dago besterik hemen saiatzea eta errepikatzea eta berriro mahai gaineratzea baino, oraindik ere zor digutena eta ematen ez digutena, ezta? Legegintzaldiaren azken txanpan sartu da, datorren urteko hauteskundetara begira, ikusteke dago zer gertatuko den, baina paradigma aldaketa, ziklo aldaketa baldin badago, are zailagoa izango da eskumenen transferentzia hori gauzatzea? Bueno, ez dakit benetan paradigma aldaketarik dagoen, ala ez dagoen ikusiko da, ia zertan gauzatuko dan, benetan paradigma aldaketarik bat dago, baina orain arteko paradigma zoritxarrez da
benetan eskumenen arlo honetan gobernu zentralarekin aurrera pausoak ematea oso zaila dela. Eta hori berdin da gainera gobernu zentralean nor dagoen. Alderdi Popularra zegoenean erabat itxita dago, alderdi sozialista dagoenean zerbait zabaltzen dira gehiago, eta kasu honetan bezala zerrenda bat ere aitortu egiten dute eta ontzat hartzen dute, baina gero urratsak materialki emateko orduan ez dute beharainako indarrarekin jokatzen, ez da. Eta, bueno, espero dezagun paradigma aldaketari badago honetan onerako izan da dira, eta ez okerrerako, ez da, oraindik okerrago izatea zaila dalako benetan, ez da. Gaitzaldatuko dugu izan ere, uda heldu da dagoeneko, jaiak eta jaialdiak ere berreskuratzen hasi dira dagoeneko, eta horrekin batera erasoak ere izan dira, ez? Eraso salaketak, segurtasunaren aldetik nolakoa izaten ari da, uda? Bueno, jakin mina handia zegoen, behin pandemiari lotutako murrizketak amaierara heldu ezkero euskal gizartearen edo euskal herritarren portaera zein izango ote zen delituaren ikuspuntutik, ezta? Ikuspuntu horretatik bai 2020 urtean da bai 21 urtean ere oso salbuespenezko urteak izan zirelako eta hor delitu tasak eta bera egin zutelako modu nabarmenean, ezta? Zer gertatuko ote da hori normaltzen denean, egoera normaltzen denean. Orain ikusten ari gara. Eta orain arteko datuak erakusten ematen digute, arlo batzuetan arreta eskaintzeko arrazoiak egon badaudela, ezta? Datuak oso positiboak ez direlako eta erakusten ematen dutelako delitu tasak 2019an baino jasoagoak direla. Orain arteko informazioari dagokionez, ezta? Ikusteko dago martxotik ekainera bitarteko epe honetan zenolako emaitzak izan diren, orain uztailean zehar jakingo ditugu, baina urtearen hasierako trimestrean arlo batzuetan eraso sexualen kasuan esate baterako argi dago tasak gora egin dutela, ezta? Hor eztabaida beti izaten da gora egin duena delituen kopurua den ala salaketak diren. Guk uste dugu neurri handi batean gora egin dutenak delituak eurak baino salaketak izan direla. Eta hori datu positiboa da. Horrek erakusten ematen duelako orain arte eskutuan zeuden delituak orain azalera datozela, orain ikusi egiten ditugula, gizarte guztia horien konstiente dela, eta beraz, hemendik aurrera diagnostikoak egitea, errezagoa delako, badakigulako errealitatea zentzen. Eta ez diagnostikoak egitea, baita ere egin beharreko gauzak egitea, ezta. Ikusiko dugu, ia nola datorren informazioa lehenago bigarren trimestre horrein buruzkoa, eta udari begira, ikusten da uda, delitu batzuetarako aproposa da, egokia da, ezta. Eta neurriak hartu behar dira, eta neurriak, prebentzio neurriak bereziki hartzen hasita gaude. Ez bakarrik segurtasunaren ikuspuntutik, baita ere pedagogiaren ikuspuntutik hor lan handia dagoelako, eta erakunde guztiok zer esan handia daukagulako. Ildo horretatik eraso matxistei dagokionean indarkeria gauzatzeko era berriak ere ikusten ari gara azken aldian, Sanferminetan hainbat sistada salatu dituztelako, gai honi nola helduko zaio? Bueno, ez da erreza, gai horri heltzea hori esparru pribatuan gauzatzen den zerbait dalako, ez da. Eta persona konkretuen artean gertatzen diren fenomenoak direlako eta horien berri ez dakigu behin gauzatu arte, ez da. Eta, bueno, segurtasunari dagokionez, ertzaintzak baditu hitzarmenak sinatuta udaltzaingoia gehienekin, ez da. Eta hitzarmen horietan aurreikusten dire funtzioen banaketak zeintzuk diren, bakoitza zertaz arduratuko den, eta aurreikusten dire baita ere elkarlanerako organoak eta foroak eta zeintzuk izango diren, eta nola jokatuko eta funtzionatuko duten, ezta. Eta, bueno, horiek aktibatu ditugu, eta aktibatzen ari gara, lekuan lekuko udaltzainekin estrategiak diseinatzeko jaiei, herriko jaiei nola erantzungo diegun, eta kasu bakoitzean zenolako dispositiboa jarriko diren, eta bar. Leku bakoitzean berea da, herri guztiak diferenteak direlako eta gizarte dinamikak ere, herri bakoitzak bereak dituelako, ezta? Baina gainean gaude, eta horrez gainera ezinbestekoa denez, udal bakoitzak ere, eta gero gobernuak eta foru aldundiak ere, euren kanpainak martxan jarrita dauzkate, sensibilizatzeko eta jentiari erakusten emateko portaera batzuk ez direla gaur egungo gizartean onargarriak, ezta? Inoiz ez dira onargarriak izan, baina gaur bereziki egungo sensibilitatea kontuan hartuta erabat arbuiagarriak direla eta ebitatu behar direla jakinarazteko, ezta? Hildo honetatik ere jaien testu inguruan ikusi dugu azken aldian, gazte antolakunde desberdinen arteko tentzioa egon dela,
Ez dakite islarik ikusi duzuen jai giroan edo aurreikuspenik duzuen, gertatu daitekeenik. Bueno, segurtasun publikoan isla gehiagirik ez dute izan, zorionez, bai, eztabaida izan da, eta pultsua badaukate, eta euren arteko eztabaida hortxe dago, baina hori, zilegia da, eta normala da neurri batean, gizarte demokratiko baten baitan, ezta? Orain arte, arazo berezirik ikuspuntu segurtasunaren ikuspuntutik ez dute sortu. Gure itxaropena da horrela izaten jarraitzea, ezta? Ze badira bai benetan istripuak, istiluak eta gainera odoltsuak leku batzuetan eta horrelakorik ez da falta gure gizartean eta benetan, nik uste horren diferentzia horiek bakez eta adostasunez bideratu beharko liatekela eta eskertuko nieke benetan alegintzea batzuk eta besteak hori horrela izan dadin eskura daukaten guztia egiteko. Ikerketei dagokionean, ikerketapean jarraitzen du, Bilboko ustezko hiltzaile horrek, suposatzen dugu pentsatzekoa da isilpean izango duzuela prozesu guzti hori, baina ez dakit zerbait arrelatu dezakezu nola doan prozesua. Ez, prozesuak jarraitu egiten du. Isilpean daukagu ez gure erabakiz, epaileak berak horrela erabakita daukalako, ezta? Eta besteak beste gainera ikerketak berak aurrera egin alizateko, ikerketa ez eragozteko, ezta? Ikerketa aurrera doa, aurrera pausoak ditugu, datuak biltzen ditugu, elkarlana ere beste poliziekin ere aurrera doa, eta gauzatzen ari da, eta emaitzak baditu, ematen ditu, baina itxain behar da, orainik itxain behar da. Gauza gehiago behar da, gauza benetan behar bezala frogatzeko, hemen ez da kontua ez da datuak biltzea relato bat egiteko eta novela bat idazteko, kontua da relato bat egiteko, gero epailearen aurrean frogatu alizateko zergatik persona honek delituak egin dituen eta zergatik merezi duen kondena gogor bat, ezta? Eta, karo, horretarako gauzak oso zorrotz egin behar dira eta bereziki arreta handiz jokatu behar da, ezta? Beste ikerketa baten ondorio, segurtasun sailak Mikel Karrerari egotzi dizkio eta behasainen hil zituen bi ertzainen hilketak, zein garrantzi hartzen du honek? Bueno, hori, maila simboliko batetik garrantzitsua da ertzaintzarentzat, bi ertzain izan zirelako atentatu horretan erahildakoak, eta oraindik ere bideratu eta argitu gabe zegoen delitu bat zelako, ezta? Eta bigarrenez, erakusten ematen duelako ertzaintza punta-puntan dabilena teknologia berriak erabilten, baita ere delituen ikerketaren esparruan, ezta? Oraindik ere, joan den urteko azaroan, duela 6-7 hilabete, Entzutegi Nazionalak berak esan zuen ez zela posible autorea identifikatzea delitu horretan gaur gaurkoz hori frogatu gabe zegoelako. Hori teknologia ondo erabiltzearen ondorioz ertzaintza gainditu du eta frogatu du gaur egunean teknologia hauek erabilita hori frogatzea posible dela. Beraz, lorpen positibo ikuspuntu profesional batetik ere hortxe dago Euskal Gizartearen onerako, ze orain Euskal Gizarteak lasaiago lo egin dezake baita ere jakinik teknologia horiek hoiei esker posiblea dela beste arlo batzuetan egon daitezken delitu bereziak ere jarraipena egiteko eta deskubrituak izan alizateko, ezta? Gertakari horietatik 2 hamarkada igaro direlako dagoeneko, ez? Beraz, prozesu hori nolakoa izan da? Aipatu duzu teknologiari esker, ez? Baina nolako prozesua izan da? Bueno, hemen teknologia da eta metodologia dago, ezta? Ze garai hartan esen posible frogetan bildutako material batzuk behar bezala aprobetxatu alizatea ikerketa penalerako, ezta? Baina zaindu egin ditugu, babestu egin ditugu eta gorde egin ditugu froga horiek guztiak, evidentzia horiek guztiak hor zeudenak, ezta? Orduan ez ziren esplotagarriak gaur egunean bai. Eta, bueno, urtean edo 2 urterik behin, horiek guztiak errepasatu egiten dira, ikusi egiten dira nola dauden, eta kasuren batean gertatzen bada froga bat, eskuartean daukagun, konserbatu egiten dugun froga bat, orduan ez zela interpretatzeko modurik izan, baina orain badela hori interpretatzeko teknika bat merkatuan edo gure kontrolpean erabili egiten ditugulako. Beraz, badago baita ere ez bakarrik puntako teknologiaren kontrolpean gaudela, baizik eta baita ere metodologia egokia erabili izan dugula. Norbaitek duela 20 urte asmatu egin zuelako esan erabaki zuenean hau orain ez da aprobetxagarria
baina etorkizunean izan daiteke eta zaindu egin dugu eta gorde egingo dugu. Eta horrek emaitza eman du, ezta. Beraz, pentsatzekoa da hemendik aurrera ere, mota honetako gertakari argitu gabekoak ikertzen jarraitzen duzuela ere eta etorkizunean ere horrelako ebazpen gehiago etor daitezkela. Bueno, dinamika hortze dago, metodologiak hor jarraitzen du, baina baldintzak eman behar dira baita ere, claro. Eta kasu guztietan ez daude kasu honetan dagoen moduan froga kopuru bat gero aprobetxatu alizateko, ezta. Beste kasu batzuetan, igual frogarik garrantzitsuenak estanda egin zuten, kotxe baten zeudelako eta kotxeak esplosio bat izan zuelako, eta orduan horiek erabiltzeko modurik ez dago. Eta kasu honetan, ordea, posiblea zen hori guztia aprobetxatzea eta teknologia berrien indarra aplikatu alizatea batez ere delituaren argibiderako. Eta horrek balio du beste delitu asko eta askotarako baita ere, ez da. Lau hamarkada, 40 urte bete ditu ertzaintzak aurten, gainera aurtengoan ere lanpostu lan eskaintza publikoa zabaldu duzu zein da balorazioa urte guzti hauetakoa? Bueno, nik uste dut oroar euskal gizarteak ondo baloratzen duela geure polizia izatearena. Gogoratu behar da, momentu hartan horren beharra, aldarrikatzen genuela ia aho batez, ezta? Gure polizia propioa ez geneukalako eta gure poliziaren jokabidea arautzeko eta kontrolatzeko eta horren inguruko gogoeta propioa egiteko aukerarik ere ez geneukalako. Orain badaukagu. Eta hori berez nik uste dut datu positibo bat dela euskal gizartearen ikuspuntutik eta bere egituratze instituzionalaren ikuspuntutik. Gauza propio bat daukagulako, geure komunikabide propioak ditugun moduan eta beste arloa asko eta askotan geure aktore eta egitura propioak ditugun moduan, ezta. Hortik aurrera, nik uste dute ertzaintza ondo baloratuta dagoela, enkuestak erakusten ematen dute, balorazio positiboa egiten dutela oroar. Bizizandako beste esperientziak bazterrean utzita, orain polizia zerbitzu eraginkor bat eta hurbil bat gauzatzen dagoelako eta herritarrek hori ikusi egiten dutelako. Josu Erkoreka lehendakari ordea eta segurtasun sailburua, mila esker gaurkoan Ameka Telebistarako tarte bat hartzeagatik. Eskerrik asko zuei. Eta tarte bat eta jarraian itzuliko gara solasaldiarekin, gaurkoan gurekin izango ditugu Izar Castillo eta Mikel Alvarez. Orain arte. Espaloian etzen da, jende zinguratuta, dramaren erregeak, izkilariz bizitza, dena ondo doala, ospatzeko beldurra, nire itxaron gelan, ametxekan kazora. Esan zenidan, ez dela posible horrela bizitzea. Esan zenidan, ez dela komeni gehiegi pentsatzea. Eta begira, egunak iesi doaz. Neri begira, esan zenidan, jasan ez zinan nintzela. Ez dute ikusiko zurekin antzan, eskua lepoan dudan bitartean, hortzak ez dututa beginekatuak, ez dut ikasiko. Ez dute ikusiko zurekin antzan, eskua lepoan dudan bitartean, segula ez aspertze
historiak. Eta egunero legez solasaldiari ekingo diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu Izar Castillo, eguerdion. Eguerdion. Eta Mikel Alvarez, eguerdion. Eguerdion. San Ferminetan izan zen zuen azken solasaldia, San Ferminetara begira ere jarriko gara gaurkoan, izan ere aurreikuspenak bete dira, zoritzarrez, eta eraso matxistek gaur aurtengoan ere ez dute etenik izan, sexu eraso bate salatu da, hainbat sexu abusu, eta baita ere sistadak sumizio kimikoarekin lotura izan dezaketenak gainera. Atzokoan horiek guztiak salatzeko eta arbuiatzeko Iruñerriko mugimendu feministak deituta manifestazioa egin zuten. Hemen gu jartzen ditugu jokoaren arauak, eta denak ez du balio. Beste behin ere, argi eta garbi esaten dizuegu. Ez zineten inoiz gonbidaturik egon. Ez lehen eta ez orain. Emakumeok ere tokia izango dugun jaiak nahi ditugu. Izar, nola ikusten ari zara gertatzen ari den guzti hau? Pues, esango dugu betiko lez, egindako apostua bete indala, ikusten dugula nola emakumeok jarraitzen dugu gure espazioak ekupatu ezin ezean, ikusten dugu zelan gauak eta jaiak gozatzeko guneak izan beharrean, gertatzen den azken finean, aurretikan itxaroten diren idei horiek betetzen direla, tamalez, eta, bueno, ez dakigu zelan burutuko dugun, eta mugimendu feministak beti dau azken finean hori salatzen, esateko, ez gaituzuelak atararaziko zera kaleetatik eta jaietatik, gu eureak bebai direla gaua, jaiak eta edozein esparru, baina, bueno, bestaldetik bebai, beti bebai, eta zoritzarrez,
pizkatxu bat ikustea zelan jendetzu egondan manifestaldian, esanez nahiko dala, naskatuta gauzela, osea, jaiak direla gozatzeko eta ez inor erasotzeko, eta batez ere hori emakumeok pairatzen ditugune hainbat violentzia saiatzen desagertzear azken finean, horren bitartez, aldarrikapenez. Baina ikusi zen, atzo kaleak bete zituztela, irmoik izaldatu zituztela gertakariak, baina ezke gainera, San Ferminak hasi eta oso ordu gutxira hasi ziren salaketa horiek, eraso horiek, hainbat herrietan, desberdinetan, Euskal Herrian ere, Euskal Herria osoan ikusten ditugu, gertakariak, ez bakarrik San Ferminetan, eta gainera sistadak ere sartu dira kontu honetan, beste indarkeria mota bat, Euskal Herria meintzat orain arte ez genuena ezagutzen, eta noski alarma guztiak piztu dituena. Bai, tamalez aurre ikuspenak bete dira, esaten genuen San Ferminetako programa berezi horretan, azentu berezi jarri barzela berriro ere, eraso matxista eta sexistetan. San Ferminak izaten dira udako lehen jai nagusia edo, eta ikusiko dugu ere nola beste Euskal Hiributako jaietan, tamalez horrelako protokolak aktibatu beharko diren, ze egoerak berdin jarraitzen du. Badago eztabaida bat atzetik datorrena eta uste dut gizartearen gehiengoa gainditu duela, baino ez sektore erreakzionarioek, eta sektore erreakzionarioek hain zuzen ere hori promozionatzen jarraitzen dute, eta da medioen, hau da, jartzen dute medioa helburuaren aurretik eta laburbilduz. Esaten dute, arazoa ez da hainbeste eraso matxista, baizik eta nola zijoan emakumea, nola zijoan zemozkor zijoan, nola zijoan jantzita, eta San Ferminetan ikusten duguna da, medioak aldatzen direla, ze medioa momentu honetan izaten ari da ziztaden kontu hori, medioak aldatzen direla, hori nolabait likidoa dela, aldatzen doala, baina atzen dagoena, egiturazkoa, erasoak ez direla aldatzen. Orduan, patriarkatua berrasmatzen doa bere teknikak, ikusten dugu nola geroz eta sofistikazio gehiago dagoen eraso matxistetan, baina eraso matxistak hor jarraitzen du, berdin jarraitzen du. Orduan, esan dudan bezala uste du gizartearen gehiengoak hori gainditu duela, baina froga berena San Ferminetan gertatzen ari dena da. Bai, azken finean, ematen da beti delitua egin nahi duenak, legearen aurretik doiala, eta ikusten dugu, hori, zuk esan bezala, zelan aldatzen diran teknikak, baina ez jatorrizko edo oinarrizko zergaitiak. Azken finean da, poterea, emakumearekiko poterea erakustea, nik egin aldot eta erasotu alzaitut, bai sexualki berbaren bitartez tabar, bai ukimenak zera salatu dira, azken finean berbaiten dugunean sexu erasoaren inguruan, ematen dago egon behar dela nolabait esango egunkena ja gorako penetrazioa edo alakoak, baina zu kale baten egon eta batek etortzea bere mozkorrarekin eta titi bat ikutzea edo hiperdea dago zure gorputzarekiko zera hurbiltasun bat lortzen non zuk ez dotze zu baimenik emon. Nik ez badotzut baimenik emoten ezin nauzu erasotu, ezin nauzu ikutu. Horrek sartzen jaku buruetan, azken finean, gizon batearekiko baldin bada ez dago inolako arazorik. Inork ez zeuan pentsatuko, batek hartzen baditu barrabietik, hori ez lekela izango eraso bat. Nola, klaro, emakumea gara, ikutu algaituzte gure, izango geunke, leku erotikoak edo erogenoak eta bar, eta ez dago inolako arazorik. Ze hori ikusten da gero, azken finean, zuk esan bezala, salaketetan. Nola emakume bat, badoa salatzera ikumenak izan dituela, ukimenak izan dituela, eta galdetzen dutzie zelakoa zan zure eskotea, ia barkatu. Nire eskotea nik ez dut jartzen gizonaren begiradarako, baizik eta ni, sentitzen nahi zelako, zera, eroso horrekin, zergaitik ez errespetatu, edo adibidez, gizon batek doa kamisetak enduta kaletik, gu violentzia hori jaso behar dugu, inork ez dotzala esan barkatu, baina gertatzen dana alderantziz, orduan nola ikusten dugu gure gorputza jarraitzen dutela, ez bakarrik erasotzekoak ohitu behar izanak, baizik eta provokatzen dutela itzelezko eztabaidak non gizonezkoen gorputzek ez dabe adibidez horiek sustatzen, ez? Eta orduan,
betiko lez. Bai, hori alde bat da, baina baita ere bestaldetik badago beldurra, ez? Beldurraren areagotzean, nola beldurtu gehiago, are gehiago emakumeak, ez? Eta horren aurrean, zein estrategia hartu ditzakegu emakumeok, ez? Beldur horrekiko aurre egiteko eta alarma ez pizteko, ez? Azkenean ere, etxetik ez ateratzea albidetzen dutelako hainbat eta hainbat diskurtzok, ez? Azkenean. Nik uste dut bakarrik dagoela bi hitz dira autodefentsa feminista. Zu gizon moduan emakume bat erasotzen badozu, gu aurrean ikusko gaituzu. Eske ez da posible, hori da, beldurrez bizitzea edozein esparrutan. Zergaitik? Eurak gizonek badoiez askatasun guztiarekin kaletik, sartu eta urten aldira edonondik, eta emakumeak beti joan behar gara, edo gure lagunarekin, edo familiako batekin, edo zu badakizu eta zu zeuk egiten dituzu, eta bebai hori da autodefentzaren parte bat, non prebentzio ereduak hartzen dituzu. Igual ez erabili ez dakizein transportea, edo ez joan ez dakizein kaletik. Zergaitik izan behar ditu belduroiek emakumeak izatearren. Azken finean, bizi gara, kultura de la violación baten, orduan, zer gertatzen da, beti gu epaituta jarraitzen izaten gara, gu erasoa jasotzen dugu, baina gu guregan jartzen da beti fokoa. Baina ez erasotzaileangan. Eta hau, jarraitzen dugu, adibidez, aurrera eroaten egunero, ez? Ni horretan ninduan, ez? Azkenean, violentziak baditu, nolabait, bi esparru, violentzia agerikoa, fisikoa izan daitekena, eta horretaz jarruten dugu askotan, baina violentzia ezkutua edo fisikoa ez dena, eta hor sartzen da beldurraren kontzeptua, eta nik uste dut hor, autodefentsa feministan laburbiltzen direla bi elementuta da, kolektiboaren, antolakuntzaren kolektiboaren garrantzia, eta gainera, ez maila defentsibo batean, baizik eta modu ideologizatu batean proposamenekin, eta horretara doa feminismoa. Eta gero, esaten nuena, ez? Hau da, askotan, modu erreakzionarioan medioak jartzen dira errugai edo apurua dianan, ez? Mozkortzi joan, gaizki jantzitazi joan, eta bar. Eta hori da biktimizazioa, bere biktimizazioa. Horri buelta ematea, nolabait ezinbestekoa da, azkenean arazoaren muina ez badugu hartzen ezin delako konpondu. Gaurkoan ere gurekin izan dugu Amaia Zubietan, Nafarroko indarkeria sexualaren aurkako plataformako kidea, eta horrela hitz egin du. Momentuz gure datuen araberan 21 salaketa izan dira intentsitate gutxikoak, eta zoritzarrez intentsitate handiko eraso bat, eta hori dela eta adostutako protokoloekin jarraituz, atzo atera zen manifa deitu genion, eta baita ere instituzioak deitu zuten hiritartasunari, hiritarrei baita ere batzeko gure mobilizazioan, erantzuna, polita zoritzarrez esan behar dela gogorra, eta batez esan zen nahikoa zela txistukada batekin. Amorruz josita gaudela behin ere, jaia bi urte eta gero, berreskuratzearekin batera indarkeria jasotzearena salatu izan behar. Mezua argia beraz, atzoko elkarretaratzean egin zutena eta mai honetan ere aipatu duzuena. Beste gai bati heldu behar diogu gaurkoan, ekonomia gaiei begira, Gasteizera, hain zuzen ere, hainbatetan mai honen bueltan hitz egin dugu Mercedeseko lan gatazkari buruz, atzokoan denbora baten ondoren, ez? Berriro ere bildu zelako langile batzordea eta zuzendaritza, baina naiz eta gehiengo sindikalak akordio bat lortu zuzendaritzarekin, LAB eta SK sindikatuak ez ditu asetu zuzendaritzaren proposamen horrek, eta gaurko, biharko eta etzirako zituzten greba egunak mantendu dituzte. Hain zuzen ere gaurkoan gainera, aipatzekoa oso jarraipen zabala izan duela, berriro ere langileia guztiak ez direla bertaratu lantegira, eta produkzioa eten dutela gaurkoan ere ikusiko dugu, entzungo dugu Mikel Diaz de Alda LABeko bozeramailea. Azkenean akordio bat egon da, enpresa UGT Komisiones Ekintza eta Plinekin, guretzat txarra den aurre akordio bat, beste gauza batzuen artean, soldaten igoera KPI-ari lotuta ez doazelako,
eta hori da plantillak eskatzen zigun gauzetariko bat. Horrekin, poder adquisitibo delakoa galduko dugu. Orduan, guretzat, aurreakordio txarra da, greba eguna mantenduko dugu, asamblea bat egiteko, eta jendeari esaltzeko egun hauetakoa, eta astelenean egingo den referenduna zehatuko gara esesko ateratzen. Esan dugun moduan, aurreakordio txarra dalako. Mikel, zuk nola ikusten duzu lan gatazka honen bilakaera? Aipatu dute, ez datorren astean bozkatuko dutela referendum bitartez, zuzendaritzak egindako proposamen hori, langile batzordea satituta dagoela, baina badirudiela baterasun bat dagoela langileen artean. Gaurko greba egunean horren isla da. Bai, atzo gehiengo sindikal akordio horretara iritsi zen. Seigarren gau hori jatzera bota da, baina momentu honetan KPia ez da berritzen, bestelako soldata akordio bat lortu dute. Baina egia da gehiengo sindikalak, sindikatu gauza bat esaten dutela, eta badirudi gaurko grebaren ondorioz, langile asanbladak edo plantillaren gehiagoa beste gauza bat esaten duela. Komitearen errealitatea nahiko komplikatua da, hala ere. Eguneko 45 daukate ELA-LAB eta ESEK-ak, beste gehiagoa daukate, baina hala ere lehendakaria elakoa da ere. Orduan, fragmentazio nahiko nabaria da. Fragmentazio hori, hala ere, plantillan ez da ikusten, ze gaurko greba nahiko potente atera da. Uste dut hor badagoela nolabaiteko txantaje bat esaten duena ez bada akordio hau lortzen, ez dela inbertsio hori etorriko. Berdina esan zuten pasaren urtean uztailean, hau da, uztailean esan zuten ez bazen lortzen akordio bat komunaren inguruan hori etzela lortuko, inbertsio hori etzela lortuko, gezurra izan da zen momentu honetan inbertsioa eztabaidatzen gaude, abenduan berdina esan zuten eta momentu honetan ere eztabaidatzen gaude, eta berdina esan zuten 6. gauaren inguruan, 6. gaua ez bazen onartzen, inbertsioa etzela etorriko. Guztiak faltsuak izan dira, enpresaren argumentu guztiak, Eusko Jaurlaritzaren argumentu guztiak ere bai, orduan ikusi beharko da, dagoen indarko relazioarekin, plantilla mobilizatu batekin, greba potente batekin, langileak noraino heldu daitezken, beraien lan baldintzak hobetzerako bidea, baina badirudi indartsu daudela eta honek luze joko duela, ze astelehenean esan bezala plantilla guztiaren bozkaketa daukate, hori ikusi beharko da, Komisiones eta UGTek lortutako aurrekordioa babesten duen plantillak edo ez, eta ez bada babesten, ikusi beharko dugu beste greba ziklo batean sartu beharko garen, edo ez. Lorpen bat izan dute, bai? Ni nago pentsatzen, enpresa batek esaten badu produkzioa bertan behera edo gutxituko dan, bat datorrela esateko, 6. gau bat sartuko dozula. Ez deko inolako koherentziarik, eta saldu egiten da behau, hau ez bada etortzen, arazo bat izango dugu produkzioarekin, eta bat, zelan eskaintzen dozu 6. gau bat ez badozu, ez? Hori alde batetik, eta gero, edo ez nahu ikaratzen, baina, azken finean da estrategia pizkatzu bat mafiosoaz, Eusko Jaurlaritzak egiten duen, edo esaten duen zera, hau ez badozue betetzen eta akordio bat ez badozue lortzen, ikusiko dugu zenolako ondorioak daukaten, bai inbertzion aldetik, bai gure, zelan egin aldau hori gobernu batek, gure nazioaren gobernu batek, enpresa hain handia izan arren eta hainbat diru. Da, izango da, guk eskaintzen dugu hau, sindikatuak lortu din behar da, euren ez, migajak emotia azken finean, baina hori dira praktika mafiosoak. Horretatik, azken orduko bat heldu zaigu EITBek kaleratu duena, Gasteizko Mercedeseko zuzendariak hor dago bat bota duela. Aurre akordeoari ez ezaten badiote, akaberaren atarian egongo garela hori da ezan duena berriki. Beraz, nun usten ditu, langileak, langile batzordearen erabakitzeko eskubide hori, ez? Lehen esaten nuena, azkenean estrategia baten azpian gaude, baina uztailean berdina esan zuten, abenduan berdina esan zuten, 6. gauarekin berdina esan zen, eta momentu honetan eszenatoki honetan gaude. Ez dirudi plantillak onartuko duenik, ze 150ko greba gaur egonda, astelenean alde bozkatzea, zaila eruditzen zait. Mai honetan ere, hitz egin dugu behin eta berriro Eusko Jaurlaritzaren paperaz, baina hor aldaketa batzuk ere egon dira, momentu batean Tapia eta Urkullu lerrokatu ziren enpresaren alde, Idoia Mendia bazirudien ez, lanaren eskumena izan da, enpleguaren eskumena izan da nolabait, erdibidean kokatzen zen, sindikatu eta patronan arteko akordio bat erdiesterako bidean. Eta atzo Tapiak berriro hitz egin zuen esanez, nolabait, aurre akordioak lortu duen gehiengo sindikal horrek arduraz jokatu duela esaten. Orduan,
Pieza ezberdina daude, ikusi beharko da ere astelehenean zer gertatzen den, baina astelehenean ezezko ateratzea nik uste dut nahiko hipotesi posiblea dela momentu honetan. Bai, orain arte behintzat lortu dute 6. gauari uko egin izana zuzendaritzak, orain lortu nahi dutena beste hainbat sektoretan eta beste hainbat enpresetan bezala da soldata KPI-aren igoeraren arabera ere igotzea. Horixe da hain zuzen ere gaurko gizarte honetan langileek duten arazo larrienetako bat, ez? Erosmen ahalmena galtzen eta galtzen ari direlako eta ikusten ari garelako nola hilabetetik hilabetera inflazioak goraka jarraitzen duen. Eta hain zuzen ere, atzokoan ez, Madrilen politika orokorreko eztabaida horretan Pedro Sánchezik inflazioari aurre egiteko neurri sorta bat iragarri zuen, ikusiko dugu. Las dificultades de la mayoría no pueden ser las alegrías de una minoría y por eso vamos a poner en marcha un impuesto sobre los beneficios extraordinarios de las grandes empresas energéticas que recaudará 2.000 millones de euros al año durante los próximos 2 años. Y del mismo modo les anuncio, señorías, que el Gobierno aprobará un impuesto excepcional y temporal a las grandes entidades financieras que ya se están empezando a beneficiar de las subidas de tipos de interés. El Gobierno bonificará el 100% de todos los abones de varios viajes para los trenes del servicio público de cercanías operados por Renfe. Serán gratuitos desde el 1 de septiembre al 31 de diciembre de este año. Ez dakite atzuko guna jarraitzerik izan zenute, baina nola hartu dituzuen neurrien iragarpen hauek? Bai, nik uste daudela bi dimentsio kasu honetan, ez? Badago dimentsio politikoa eta atzo geratu zena legegintzaldi guztian gertatu izan dena da, hau da, ezkerreko blokea krisi bat izaten du eta gero normalean Pedro Sánchezek horrelako neurriak iragartzen ditu berriro ere bloke hori kohesionatzeko. Eta hori gainera beste faktore batekin barren biltzen da eta da hurrengo urtean hauteskundeak daudela. Orduan, jokaldi horrek ere horrekin zerikusi nabarmena dauka. Dimentsio politiko horretaz asko hitz egin da, baina uste dut badagoela beste dimentsio bat da dimentsio ekonomikoa. Eta horretaz oso gutxi hitz egin da, eta uste dut kasu honetan nahiko klabea dela. Momentu honetan arte, Espainiako gobernuak azuka nolabaiteko prestutasuna gastu publiko handitzeko, baina gastu publiko hori handitu du ez hainbeste zerga erreforma baten bitartez, baizik eta Europar funtsen bitartez eta kreditu eta maileguen bitartez. Ze gertatzen ari da, Europar funtsak ez direra iristen, eta beste alde batetik, Europako Banku Zentralak interes tipoak altutu dituela, eta momentu honetan kreditu iristea estatura nahiko zaila da. Orduan, urte bat geratzen denez soilik legegintzaldia bukatzeko, austeritate plan batean sartu baino nik uste dut krisi neurri honek hauek hartu dituela gobernuak, hau da. Bi zerga reforma konkretu martxan jarri dituela, bere gastu soziala gastatzen jarraitzeko, sartu gabe momentu honetan murrizketaren ziklo batean, esan bezala legegintzaldiaren bukaeran gaudelako. Zeinen ondo berbaiten duen. Bueno, niretzako hauek dira betiko lez partzeak, azken finean, osea, da zu bezala dinosuna hauteskundeak egongo direla eta horri begira zenolako erantzunak edo ondorioak izango lekez alakoak ez balukete egingo, ze azkenengo enkuestetan PPek maioria absoluta aterako ebala iragarri dute. Nik galdetzen dut, zergaitik ez dan egiten nazionalizazio bat elektriken aldetik, hau da nire utopia, baina Frantziak olako bat bota dau, igual bebai hor dago bat izango dau, baina eta bebai nolakoa izango litzateken nazionalizazio hori, bale? Baina Espainian estatu mailan edo Espainiako estatuan nik uste dut dagoela beldur brutala, non alako bat egiteko edo energiarekiko zera nazionalizazio bat egitea. Eta orduan horrek egiten duena da, estatu mailan, dependentzia brutala egotea, hainbat energiaren inguruan, eta horrek dakarren prezioarekin, eta ikusi dugu, zelan bozkatu dute, nuklearra
eta gaz izango direla energia berdeak. Eta orduan ni kortozirkuitatu egiten naz, idu, hau zergaitik da, azken finean zergaitik beldur bat dagoela. Zergaitik badakigu, eurak azkenean dauzela, deitzen dirana hori, puertas giratorias, eta guztiak daude urtetzen diranean bertatik, beure lanpostuekaz, oso ondo ezarrita, oso ondo kobratuko da bienak, hori ez da bela nahi galdu, eta nahi dutela, bere 4-8 urtein, porque nik uste hobe bai, hor dagoela, interes politiko individuala, baina bai euren kolektiboa. Azken finean, bere partiduak, ze guztiak dauz gero jarrita, PP pasatu direnak, PSOEk pasatu direnak, orduan, beldur horrek, hau da joku politikoa, ikusiko dugu noraino heldu algaren zerga horiek lantzen, bankuak baldin badatoz beste aldetik, horrek azkenean ondorioak izango ditu bai guregan, komisioak gora ingo dute. Orduan, da como jokua, emango etzegu, baina azken finean lortuko dugu dirua. Zehingo dutela da, igoko dugu energiaren presioa, nork ordainuko da. Tamales gu, betiko lez. Frantziakoak egia da nazionalizatu zela, bide horretan daudela, baina trampa txiki badauka, eta da, 1,8 da, goneko publikoa zela, eta gainera galera, kriston galerak zituela, orduan, estatua berriro ere gartzen da nolabait pribatoren salbatzaile bezala, eta gero, gauza oso txiki bat, eta da, orain gaizki daude, baina udazkenean datorrena, hori bai dela sekulakoa. Bai, bideo bat dagoela hori bai nik ez dut ikusi, porque prefiero no ser entrar en el catastrofismo, ez sartzea, porque... Udazkenean gaiari, helduko diogu berriro ere solasaldietan, ziur asko. Mila esker, urte honetan gurekin egoteagatik, Izar Castillo eta Mikel Alvarez, eta jarraian, eguneko albiste nagusia, Carolina Suárez lankidaren eskutik ondo izan. Jarraitzen gaude ez zarenaren menpe